oraina, nola dakit oraina nozela? Nola dakit ez nozela orainan? Gizakiak oraina bakarra dakagu. Benetakoa edo gure benetakoena oraina da. Beldurra bizi bazu, ohartu, zer da, iraganeko kontu bat datorkizu, iraganeko zeozerk energia trabatu dizu, emozio trabatu badakazu, iraganekoa da, ohartu, iraganeko kontuk bizitzen nahi zauan. Bueno, baina zure orainean badaude iraganeko gauzak? Zure zelula 3 urte inguru hortan aldatzen badia, zelula guztiak, ez dakit da ez, zure iraganeko zutik gutxi geletan da, Edo etorkizuneko kezkan badakazu. Ai, eski hau gertatzen bada. Eta horrek zure oraina pixkat iluntzen du. Ohartzen baza, onartzea iritsi zaitezke. Zein da kontua? Naiz beldurroi duten, orainan bazaude, naiz beldurroi sentitu, orainan bazaude, horrekin bakarra den aldatu da. Zuk, beldurra esan dut, hoi atera delako, beldur bat sentitzen baldin bazu. Beldurraz ohartzen baza, eta beldurra onartzen bazu, bino orain, konturatuko za, ez dula ez burute ezankik. Ze orain, ez dakazu beldurra sentitzeko ez inongo orain ez. Iraganin eukizula, agian, horregatik ekartzen zu oraina. Etorkizunin eukizen ezakela, etorkizunin, igual gaur bertan hilko zata zeiza. Etorkizuneko beldurretaz kezkatzen. Gauza bada, etorkizunan gerta ditekenan agurrin, ofizio bat ikasi, edo ikasketa batzuk euki, edo abilezi batzuk hartu, bizitza honetan bizi nahi bazu, eta gizakian artean bizi nahi bazu, zehozein berko zu, bizitzeko, normalki ohitura hoi dakagu. Abea gauza sartu horretik, normalki sosan bidez, edo trukin bidez, edo zein nola ikentzun zu, normalki zuk zure aldetik zehoze eskaini berri izaten zu. Orduan, eskaintzeko aurrena euki bertzu, jakituri bat edo ezagutza bat. Hoi noski, hoi berko zu. Oan, Rusuk eta Amerikanuk gain hartin gerra nahiko dino ez dakize, dakazkizun kezkake neurrikuk izan ditezela. Bihar ez dakize, bihar. Bitu, zuk agendan planifikatzen bazu zure eguneroko martxa, ito gabe, norbea bere neurrian, badibidez musika irakasliganak, entzunaldia planifikatzen batugu, ikaslik ikasi behar dutena planifikatzen badugu, ze kezka dakazu. Zure prest zauden eakutsi bertzun hoi, obrak ezautzen juzu, noski, zure lana altzun okinain. Eta zure zoriona altzun gehina zaindu. Oan, etorkizuneko kezkak ben neurrian, zen izu, etorkizuna kontrolatu. Oraina kontrolatzeko habilidade falta eukita etorkizuna kontrolatu. Nik bau proposamen bat. Aurrena, oraina. Aurrena, oraina ernion. Aurrena, oraina disfrutatzen ikasi dakazun emozioa dakazula. Dakazun emozioa dakazulare disfrutatzen zunin, orduan zuk ikusi, edo PNL aplikatuta, programazio neurolinguistikoa aplikatuta, denboran arrastu erabilita, emozioi gainetik kendu, edo emozio trabatua dakazun edo ez ikusi, edo zuk jakingo zu nolain, ja behin sumatu zunin, onartu zunin eta disfrutatu zunin dena delako hoi, ze pasa ingo da, oroitu pasa ingo da, jon ingo da. Orduan hasi bestelako kontutan. Bestela, ez zaude orainin. Nola dakit, edo nola dakigu orainan gauden ez. Orainan dugun hoi eskertzen aibaga, orainan gaude. Orainan dakazunangatik keja bat edo epaien bat edo maitasunezkoa ez den zerbait badakazu,
ez zaude orainin. Ez. Oraina opari bat da. Beti ez da atsegina, ez? Bino oroitu, euria esker da inbertia Euskal Herria, eta eguzkia esker dakazkien beste landare. Bilek berdia, Ez da, euskia gustatzen zaite euskia bakarra nahi dut, hau ez da hola, Bizitzak dakarrena. Batzuk diote guk bizitzen dugun guztia guk eskatua dela. Bueno, agian, hala bada, gozen ikastea, ez? Zeo zertako eskatuko genuen, ez? Bueno, ikasteko pres bazaude, eskertzeko ere pres bazaude, Eta oraina ez da inoiz errepikatzen. Zure uango orain hau, ja pasada. Oraina, ja pasada, oraina, ja pasada. Zure bizitza hola da, ja pasada, orain, ja pasada, orain, ja pasada, orain, ja iragana da. Orain, ai, min hartut, orain, eske leheno min hartut, eske guan dela bion min hartun, eske ne kontrazozten hoi denak. Nik kolpia behin hartu dut, jarri duten adibide hortan, orain batin hartu dut, eta nire memoria eta nire mentia erabiltzen dut biktima historian sartzeko eta mantentzeko. Oraina eskertu. Eskertzen nahi baza, orainan zaude. Bestela, ez.